bueno, orokorrean, ez, ze atalak dauzkan, zertarako erabiltzen duen, eta hori. La urte darama, blog hori erabiltzen, eta, bueno, izena, bazekit inglesez nik oso ondo ez dute esaten, baina, bueno, Our English Workshop, edo olakoren bat, berak esango du asko sobeto. Ara, Susana, Susana. Bueno, ia, ia, ez dit demorarik ematen esertzeko ere. Bueno, ni saiatuko naiz, laburra izaten, motza izaten, baina pintzela batzuk emango dituz, eta bloga oso zabala da, ez digu demorarik emango, desde luego, ama bost minututan ikusteko guztia, baina ni zuek jaginaraztea nahi dut, bloga, bueno, bai, etorri zala eskolabi.0 hasi zenean, edo gure ideia hasi zenean, baina mara berrin gure metodologiarekin oso ondo zetorrela, eta gure sisteman beti komunikabideak erabili ditugu. Gure lanak prestatzeko beti jundira irratia dakagu, telebista dakagu, prentsa dakagu eta txiki web bat dakagu. Orduan, horretarako eskola oso prestatuta zegoen ja guk bloga eraiki genuen erako. Eta ingleseko irakasleok pentsatu genuen, bereiek teknologia ikasi dezaketela, baina ikasi zaketen beste modu batean, zer eta berez teknologia ja erabiltzen zuten. Bost hasi garren mailako gure ikasleek Macintosh teknologia erabiltzen zuten, bai, txiki web eta prentsa eta guzti hori Macintosh erabiltzen zuten. Orduan guk esan genuen, bueno, ba, beste sistema operatibo bat erabiliko dugu eta ondo etorriko zaigu bloga, baina ez bakarrik gure lanak aurkezteko, baizik eta hortik ere hizkuntza eta edukiak hartzeko. Orduan berez, dakago. Gure bloga da input bat alde batetik eta beraien emaitzak edo beraien lanak ere zintzelikatzeko. Beraiek ere lau txokotan, txoko elkar lana egiten dute, ez dute banan lanik egiten. Hori ez bakarrik inglesean baizik eta asignatura guztitan. Orduan, bueno, ba, guretzat oso baliagarria izan da, ere bai. Bueno, gure bloga dakago zenbait atal. Zentrala, hemen ikusten dezutena da, da irakasleok proposatze dizkiegun lanak edo berri batzuk, edo adibidez hau azkena izan da beraiei, opa, zigarren mailakoak DBH-era jundirela, ordu, guk esaten diegu hor, falta motako ditugula, eta ondo pasatzeko horretarako jarri diegu Goofy-ren, summer holidays edo oporretan, eta beraiek ondo izateko. Baina, beste zenbait gauzak izaten ditugu, eskolako, mundiala oso famatua denez, hemen jartzen diegu zen noiz dira partidoak eta dena inglesez, beraiek ere errez moduan, hemen klikatzen badute, bere ala ateratzen zaie, nola izan dan, zeintzuk diren partidoak, errez egiteko, ez? Eta gu bermatzen dugu inglesez ari direla hori irakurtzen. Gero, eskolako jaian egin zuten, matematikakoek egin zuten fraktal bat, Menger Sponge, esponja de Menger, matematikan horrela deitzen da, ez dakit ni asko horri buruz. Baina, nola izan zen, nola egin dezaketen, klaro, guk instrukzioak jarriz genuen inglesez ere bai, gero emaitza nola izan zen, izan daiteke dozen gauza, guk ere zaien segiten dugu amara berrin, berez, hauek dira, iazko egindako lan batzuk oraingo, aurtengo ikasleak ondo jakiteko nola egin dezaketen, modu ezberdinetan. Osake, parte zentral hau da horretarako, gure proposamenak egiteko berriak eta bar. Eta gero, badakagu bi alde hauek. Alde hau, ikusten badezute, Blogs Morlas, Blogs Ferrerias. Guk bi lehen eskuntzako eraikin ditugu, nahiko eskola handia gara, ez badezu ezagutzen. Eta hemen ditugu, sei blog Morlasekoak, gehi bigarren ziklokoa,
eta beste sei blogak Ferreriasekoak. Horrek zer esan nahi du? Ba, gela bakoitzak baduela bere bloga. Eta beraiek bere lanak hor aurkezten dituzte. Orduan, jartzen du kolorez eta guk gela koloretan izendatzen ditugu. Ez da, gera bosgarren F edo bosgarren D, baizik eta ba, gorriak, horiak, berdeak eta bar. Eta, bueno, hemen jartzen dugu ere total page views edo zenbat bizita izan ditugun, ikaslei asko gustatzen zaielako ikustea, lehenengo gauza egiten dutena, ireketzen dutenean bloga da hori ikustea. Orduan, hor mantentzen dugu, guri ere posa ematen digu, zer eta lau urtetan, eta ez dira lau urte, izan dira erreala, hiru urtetan, 60.000, ondo dago. Ez? Eskertzen dugu, begiratzen dutenei. Bueno, gero albadet erakutsiko dizuet. Bueno, beste aldetik ere dira guk erabiltzen ditugun gauzak. Egunero, etortzen garenean gelara, zentratzeko umeak, hitz egiten dugu, zeguna den, zeguraldia egiten duen, eta horretarako erabiltzen dugu weather. Ai, eske, beti inglesez egiten dudanez, azaila esatea, eguraldia nola izango dan, edo nola izan dan. Bueno, eta errezetak ere egiten dutenez, pues hemen dago oso horri hon bat, inglesez, eta hemen zeo zer idatzi nahi badute, hemen jartzen dute, eta esaten dio nola auskatu behar duten. Hori ere oso baliagarria irutu zitzaten. Orduan, edo zen gauza aurkitzen badegu, eta baliagarria iruditzen bazaigu, gu jartzen dugu blogan. Orduan, bloga izan da, hasiera batetik zen toki bat nun jartzen genituen gure lana, baina azkenean gero eta gehiago geratzen ari da ardatza bezala. Orduan, dana bertebratzen du gure gela osotasunean. Zeta ez da bakarrik ikusi, baizik eta ikusi, hartu hortikan, orduan debora guztian, ari gera honekin bueltan. Bueno, hemen gure popular posts, hemen zeintzuk erabili diren gehiago, horri blogean automatikoki jartzen ditu, guk ez dugu ezer egiten, bueno, guk izan ditugu zenbait post, eta horiek izaten dira fama gehiago izan dutenak. Gero, gure blogak eta gero baditugu beste apartado bat e-books, bueno, aurkitzen dugunean horri bat doainik e-books edo irakurtzeko eta entzuteko ahalmena baldin badakagu, hor jartzen dugu. Oraingoz dakagu, lau desberdin, Storybird, Storytelling, bueno, National Geographic, badaude Scienceko liburuak, irakurtzeko literatura, ez bakarri gure ikasleentzat, baizik eta txikiagoak direnentzat, edo ingles. Eske, claro, ingles, eskola guztietan dago diversitatea handia, eta gure ingleseko klasetan ere, izan daiteke 0-0 dakien batetik, ingles bat arte. Osa, bat ditugu inglesak, umea ikasleak Inglaterrakoak, eta etorri berriak Euskadira, eta ez dakitenak ezer, orduan, bueno, denetik jartzen ditugu, ezpada ere, ez da dugu pentsaten degulako ume txikietan, edo ez da, gure ikasle, normalean gure ikasleengan pentsatzen dugu. Eta gero hemen dago, como una especie de cajón desastre, hemen jartzen ditugula guk useful links, eta guri erabilgarriak iruditzen zaizkigun linkak edo estekak. Izan daitezke teknologiari buruz, izan daiteke hizkuntzari buruz, edo zein phonics, bueno, zerbait interesgarria iruditzen bazaigu jartzen dugu, bai gurasoek ikusteko, umeak ikusteko, edo bueno, adibidez hau, Free Tech for Teachers, hor agertzen dira teknologia, blogak erabiltzeko edo teknologia erabiltzeko
ba, hainbat tresna, ba, milaka tresna, adibidez. Orduan, ba, bueno, hor jartzen dugu. Eta buka, eta buka, vale, 5 minutu. Bueno, ba, ondori naiz, Gero, hori da ardatza, baina hemen iruditzen nola gero eta gehiago ari ginen hori erabiltzen, bueno, pues, grammar edo hizkuntzako guk egiten genuen gelan edo ikasten zan gelan, nolabait bueno, irtera bat eman nahi genuen, baina irtera ludikoa. Orduan, begiratzen dugu grammar berez, ikusten dezunean ez dakazu gogorik era klikatzeko, baina guk saiatu ginen zerbait ludikoa, orduan guk bilatzen ditugu hainbat joku, ba, pasinpoli buruz, nik klikatu dut pasinpoletan, ez da? Hainbat joku, beraiek, bai etxean, bai bukatu dutenean beraien lanak, edozein momentuan hartu dezakete eta horretan praktikatu, hori izan daiteke. Hau dago jartzen duen constructions eta gu bagereukan beste modu batean niri personalki zitzaidan bat ere gustatzen zela practice, oraindik ez degura kendu, baina ikusiko ez dute diferentzia zein dan. Bueno, orain ikusten dezute, hori ez dela horren erakargarria. Ez da, da gauza bera, baina, klaro, hasi eran, bueno, pues, gu hasi ginen blogak egiten, jakin gabe ia zer zan blog bat, eta gainera ez ginen formakuntzara joan, orduan formatu gara salseatzen ibili garelako, besterik ez. Orduan, hau egin genuen hasieran, baina orain egiten ari gara bestea askoz politago geratu delako. Gero, hemen ditugu gauza bera gamesekin, ba, jokuak, izan daiteke orain gehiago ez gramatikarekin lotuta, baizik eta hiztegiarekin lotuta. Hemen ditugu naur bideoak, eta txoko batean, lau txoko ditugu, eta dira las 4 destrezas, inglesekoak, eta bat da speaking. Orduan, bideoak dira telebistan grabatutakoak eta guk linka hortikan hartu dugu. Gero ematen badigu denbora, keno, baser. Bueno, hemen lir izan zons, guk ere txoko horretan egiten degunez ere abestiak, ba hemen bueno, pues, simplifikatzen diegu nola nun aukeratu kantak eta letrak eta baina bueno. Zer gehiago. Gero nola Marko Irule denuan ere sartuta egon garen hemen jarri genuen, estekatu genuen science site bat nun bueno, hemen agertzen dira beraiek egindako lan guztiak, nondik hartu duten informazioa, beraiek informazioa jasotzeko batez ere, Ba, izan daiteke zenbait gauza guazen ikustera, de circulatory system, ba, dakago hemen bideo bat, atalak, izaten dira ere gauza batzuk normalean beraiek aurkitzen dituzte informazioa, guk pasatzen dizkiegu 10 edo esteka bilatzeko, baina denok egiteko kolektiba moduan 5 minutuko zerbait beraiek interesa harrapatzeko, ba, erakusten diegu lakoak. Eta hemen ere guk bueno, pues, ikasle berriak etorri zaizkigunez, a ber, hemen gaude. Zaizkigun etortzen urtean zehar etortzen zaizkigu, ba, ireki genuen beste bat beginners, hori ere itxusia da, baina aldatuko dugu. Nola, vale, oso da. Nola hartu dezaketen hasierako hizkuntza, beraiekin. Orduan, hoiekin lan egiten dugu elkarrekin, besteekin ere bai, egiten dute lana, baina ekstra moduan hartzen dugu, ba, ordu erdi bat, astean edo bakarrik, beraiek sartzeko, porque bestela izango zen impacto gogorra izaten da euskera batzuk euskera eta erdera ikasi behar dutelako, ba, adibidez Txinatik edo Ukrainatik edo etorri, bon, ordun bi hizkuntza gehi hirugarrena, ordun
jokuen bidez, ba, joaten gara sartzen umeak horretan. Eta, azkena, ai, lo quitao. A ver, soy un momento bat. Don panic. A ver. Ah, bueno, eskerrak oso azkar dijoala. Eta azkena, Human Body izan da WebQuest, porque gu saiatzen gara lanak modu ezberdinez egiten, porque claro, teknologia da, ez da beti PowerPoint bat egitea, PowerPointak eta ordon. Bueno, pues zu saiatu ginen egiten WebQuest bat, WebQuesta dakar atal guztiak, ze nola ziren taska, aktibitateak, prozesoa, eta, bueno, guzti hori, hori ez dizuet azalduko, eta oso luzea da, Gauza, jazta. Bueno, orduan zerbait nahiago badezute ikusi edo, bloga hor dago, edo zeinek ikus dezake, ni bakarrik nahi nuen zuek ikustean non txertatzen zen. Bueno, eskerrik asko. Guzti hori.